Gogoratuko dugu nola jarri gure zeinadura bai Gmailen, bai Outlooken. Gmailen jartzeko egin behar duguna da gure korreoan gaudenean, Gmailen sakatu konfigurazio edo esarpenak, ver todos los ajustes, eta hemen jetxiko gara aurkitu arte sinadura. Firma edo. Kasu honetan ez daukat ezer, behar bada baten batek izango du bat eginda eta orduan egin behar duena da krear beste bat edo sortuko dut orduan. Jarriko diot ofiziala, izena, eta hemen egin behar dudan gauza bakarra da bilatu irudia. Irudiak badaude guztiak gordeta sarean. Orduan sakatzen badugu insertar imagen eta subir, driven ere badaude, baina bada orain errezagoa saretik hartzea, egiten badugu subir eta seleccionar un archivo, bilatuko dugu sarean, irakasleak, eta hemen bertan badaude sinadurak. Bilatu zurea, kasu honetan nirea, Jose, eta igoko dut. Hor dago ja sinadura, erabiltzeko prest. Kontuz hemen jarri behar dugu valores predeterminados de firma, orain badago sin firma, orduan ez da gertuko. Jarri beharko dut ofiziala. Bat baina gehiago baldin badaukazue, hemen agertuko dira adibidez ofiziala, personala edo beste baten bat, orduan kontuz zen aukeratzen duzuen hemen, para correos nuevos y para respuestas y reenvíos. Berdi, ofiziala. Horrela daukagunean, jaitsiko gara eta guardar cambios. Badaukagu ja, sinadura prest. Eta Outlooken antzekoa da eta erreza. Officeen gaudenean joango gara Outlookera. Sartu office.com horrian eta Outlook zabaldu. Hemen bertan Outlooken egingo dugu antzekoa, kargatzen den, eta hemen egingo duguna izango da berdin antzeko. Sakatu esarpenetan, ikusi Outlook esarpen guztiak, hemen gaude posta, egutegia, korreoa eta jendea, baina argituko gara postan, idatzi eta erantzun, eta hemen bertan, baitare, agertzen den lehioan, egingo dugu berdin. Txertatu irudiak barruan, eta berriro joango gara irakasleak sinadurak, eta hartuko dugu gurea. Eta horrela, badago jarrita. Gehitu edo gaitu bi aukera hauek, eta egin dagoenean, gordeko egingo da, zuzen, eta automatiko.